egin ziren. Hauetako batean Mamutrofan bizi zelako zurrumurrua. Zagazu zen eta ez zen inon hara joatera. Ausatzen, baina gure lagunak oso ausatzak ziren, eta ez ziren jaramonik egiten olako zurrumurruera. Nik dena janiz dut izena eta beti goziak egiten dut. Ni Mamutrofa konsideratzen nahian izan duzina asko gustatzen zen. Neri harri puskaretzen didate. Eta niri harrikoskor, txikiago naiz ere harri puskaren lagunik handiena naiz. Bai, utziko dizut, baina lehenago janaria ekar iezadazu. Baina gaur bi aldiz ekarri dagoeneko. Gozean nago berriro. Argi eta garbi esana dizut, ekarri iezadazu janaria. Bai, bamoa zure usuain, gozoa guzentzagatik, edo zer gauza izango nuke. Hasiera gaitezke eguneroko sukaldaldirako irubila. Ederki guazera frituen dira. Marrubi eta sagarra. Ez dira fritu kaskarrak. Arana eta gerezia. Azera postre berezia. Ara, bili sakira tosan dira. Denaian izan janaria gustokoena. Jakin batera ez nahi zeusatzen. Bat bakarra dagoenean harrapatuko. Ea da. Aranak, sagarrak, ui eta marrubiak. Karkazarra errekan ondoan hasi ditu. Guazen babila. Ara, usa aukera. Nik egizti aukera haziztu dena. Denaian izi. Zer Mamutro, zer da karkidazu hor? Ditudan fruituak zure gustuka akalida? Ez daude txarrak ez. Zuztigoz bakusun, zoragarria. Azkida nahikoa dezu, gehiago zain nahi banauzu, janari gehiago ekar iezadazu. Bai, bamoa zure guzet oso hausen txagatik, zer gauzen emonke. Marrubi eta sagarra. Ez dira fritu kaskarrak. Arana eta gerezia. Azera postre berezia. Zena dira frituak? Ezer dituen zu jango ez da? Nik nona jango nituen zurekin nekoen, eta behigo zergagoa. Gehiagoren bila joan beharko dugu, baina gutariko batetan gelditu beharko du zaintzen. Nor geratuko da? Zu, noski. Bai zera eskaten zatu ere zu geratu. Zu eta zu. Zeu eta zeu. Egin dezagun dona duna. Hasi zu. Ni zergatik editatu nik dena? Zu eta kito. Beno, dona, katona, zutondoan, aitona, ekotibera, zutuna, azarabira, kanbora, rogoita, zutuna. Zuri tokatu zaizu. Bai suerte, txarra.